plan horretatik eratortzen den proiektuetako bat zuzenera Gertuago.eus. Berkoan, plan honetan hainbat erronka finkatzen dira, esan dugu horien artean erronketako bat badela sektorea berreratzea, modernizatzea, eta internetak eskatzen dituen aukerei pixkanaka egokitzen jutea. Eta beraz, usurriko establezimenduak ere, usurriko tokiko merkataritza ostalaritza eta zerbitzuen sektoreare horretara hurbildu eta testimuru horretara hurbiltzen juntatu. Eta zentzu hortan, eta norabide horretan, urrats garrantzitsu bat jada emanda daukagu, eta da pandemia garaian, pandemia betean, konfinamenduaren osteko sasoi horretan martxan jarritako Gertuago.eus webgunean. Momentu horretan, batez ere, helburu nagusia izan da, osasun larrialdiak eragindako egoerari aurre egitea, konfinamenduaren itxialdiak ekarri zituen galere aurre egitea, betiko kontsumoa sustatzeko, udalak diruz lagundutako erosketa bonoak jarri genituen martxan, eta webgune hori izan da orain artean erosketa bonoak eskuratzeko bitarteko bat, noski herrian ditugun establezimenduak proiektu honetan parte hartu duten behintzat establezimenduen erakusleio bat izateaz gainera. Eta guzti horrekin ere bai, jarri genuen martxan usurriko merkatariak behartu komunikazio kanpaina. Gaur egun, 51 establezimendu parte hartzen dute, edo beste modu batetara esan, 51 establezimenduren erakusleioa da Gertuago.eus, eta esan behar dugu, gure ustez, garbitasmoak berak arrakasta handi bat izan duela orain artean, erreferentzialtasuna lortzen ari den ekimen bat dela, eta nik uste ere horren arrazoia bat dela ere, nik uste Juanjok aipatu dula, garaizaila hauetan ere usurbildarrek ere erakutsi dutela bere berezko nortasun hori, izaera hori, eta hemen egon da garaizaila hauetan ere komertzioentzat, euskal garaizaila izan den horretan, herriarekiko konpromisoa eta herrian konsumitzeko konpromisoa eta herrian erosteko konpromiso hori egon da, eta nik esan nuke, lehendik bat zegoen kontzientzia hori areagotu dena. Eta orain, hori mantentzea eta hau da areagotzea ere, bada momentu honetan ere, daukagun erronketako bat. Eta beraz, gure ustez, testimuru honetan, gertuaren testimuru honetan, badagokigu urratsak berriak egitea, eta beraz, helburua da Gertuago.eus erosketa bonoak eskuratzeko webgune bat izatetik harago, benetan usurriko establezimenduen erakusleio bateratu bat izatea, bai usurriko marka bezala eta baita ere erakusleio bezala. Hemen momentu batean Juanjok aipatu du helburuetako bat bazela, marka bat sortzea eta nahiko genuke Gertuago bera izatea usurriko tokiko merkataritza, ostalaritza eta sektorea identifikatzeko marka bat izatea, ez? Nolabait aterki modura funtzionatuko duen marka bat, eta edozein delarik ere sektore hau bizi berritzeko abiatzen ditugun egitasmoak, edozein delarik ere sektore hau bizi berritzeko edozein eragilek abiatutako hori danok ere Gertuago markaren aterkipean martxan jartzea, ez? Beraz, danok identifikatzea Gertuagoekin, bai udala beraretik, bai sektorea beraretik, bai elkartea bera, edo baita ere establezimenduak berak, ez? Gertuago guztion marka. Baina esan bezala marka bat izatez aparte Gertuago.eus erakusleio bat izango da, erakusleio bateratu bat izango da, eragile guzti horiek, nolabait hirugarren sektorea osatzen duten eragile guzti horiek beren jardueren berri emateko eskaparate bat interneten mundu virtual hortan izango dugun, digital hortan izango dugun eskaparate bat. Eta guretzako, gero xetasunetan gehiago milimetra esartuko da, baina esan nahi guretzako importantea da erakusleio hori ahalik eta osatuena izatea,
izatea, erakuslei hori dinamikoa izatea, etengabe berritzen den erakusleio bat izatea, herritarrek une oro, edo herritarrak webgune horretara jotzeko arrazoiak bat baino gehiago izatea, reklamoak handiak izatea, eta horrek eskatzen du webgune hau bizirik edukitzeko bitarteko propioak izatea, eta baliabide propioak izatea. Eta hain zuzen ere, pixka bat, helburu horrekin sinatu dugu Usurbilgo udalak eta Hurbilagok 2021 baterako hitzarmen bat, aurrez geneukana eguneratzen zuna, eta esan bezala ekimen honek, egitasmo honek, ere baliabide propioak izateari begira, eguneratzen den diodan bezala hitzarmen bada, eta baliabide propioa ezari gehanean, persona ezari geha, dinamizatzailea ezari geha, eta persona horren kontrataziorako eragin ditun diru kopuru hori sartu dugu, berritu dugu hitzarmen honetan, ez? Eta beraz hitzarmen honetan, orain arte udalak hori urtean 8.000 euro ematen zizion, 2021 batean 21.000 euro arte handitu da kopuru hori, esan bezala egitasmo aurrera ateratzeko, egitasmo bizi bat izateko, eta denboran irauteko, baliabide propioz hornitu nahi izan dugulako, eta helburu horrekin esan bezala berritu dugu hitzarmen hori, ez? Eta esan, dinamizatzaile hori lanean dago, hilabete inguru damaki, miren kuerpo da, eta bere pasatu diote hitza, zehazki esplikatzeko zertan ari gehan, eta zertan bilakatuko da nagusiki xetasunez hartu hau puntu edo dugu. Kaixo denoi, ni Miren Kuerpo naiz, eta guztanek esan duen bezala Gertu proiektuan dinamizatzaile lanetan ibiliko naiz. Horrez esan nahi du, gerturatuko naizela establezimendu ezberdinetara, informazio bila eta gertupikan ezagutzera zenean Usurbilgo merkatari horiek, eta zer erakutsi ez nahi dugu gertu.eusatarian Usurbildarrei eta herritarrei. Gertuagoren fase berri honetan, helburua da katalogoa sortzea, erakusleio hori sortzeko, eta baita ere ematea aukera merkatari ezberdinei online salmenta martxan jartzeko, nahi izan zero noski. Horretarako ezinbestekoa da informazioa biltzea, eta hortan arituko naiz lanen, gerturatzen behaien lokaletara, informazioa bildu, eta katalogo hortan agertuko diren bai produktu edo zerbitzuen argazkia aterako ditut. Gustatzen zait modu pertsonal baten lan egitea, bakoitzak behar denbora eskainiko diot, ez da beti berdina izaten, batzuk bilera batekin nahiko izaten dute, beste batzuk bilera bat baino gehiago, eta, esan nahi dena da ez daula arazoetan hortan, zalantzak argitzeko lanen nahituko naizela, eta aldeten hortan laguntzeko preste hongo naizela. Agurtzanek esan duen bezala, hilabete bat amaki lanen, eta jadani 15 bat establezimendukin neoteko aukera izan dut. Denetan ez berdina izan da, baina nik uste lortu dela bakoitzaren balio gehitu hori erakustea, bakoitzaren potentzial hori garbi geratzea, eta gertuago izatea erakusleio bat benetan herritarrek ikusteko ze merkataria ezkerten hemen, eta baloratzeko herrian dakatena. Aipatu ere, denekin dena izela egon, baina pixkanaka jungo naizela beraikin geratzen, eta behin merkatari talde baten informazioa bildu dugunean, jarriko dela martxan gertu.eusataria, eta ondoren elikatzen jungo gehala, informazio berria sartzen doan inean. Gonbidatu, orain arte parte